Emango degu berri haieteko aieteko baliabide gizaskuidetan oinarritutako baliabide pedagogikoen zentroan lortutako konpromisua. Lehenengo e, faseari hasiera emango diogu eta hiru instituzioek lortutako konpromisoen berri emango emango dizuegu. Hiru e, iru instituzioak, dakizuan bezala, Donostiako Udaletxea, Gipuzkoako Foro Aldundia eta Eusko Jaurlaritza dira. Buenos días y e, bienvenidos y e, bienvenidas a todos y e a todas eh, hoy presentamos la fase inicial del Centro de, eh, de Recursos Pedagógicos de Ayete. Es un compromiso obtenido entre tres instituciones, entre el Ayuntamiento de Donostia San Sebastián, entre la Diputación Foral de Guipúzcoa y el Gobierno Vasco. Lenik eta behin, eh, eneko zuen, bezala, alcatea que zuen, nola Donostia, eta nik esango gure lurraldea Guipúzcoa izan dala, ba, bortizkeria eta terrorismoa gehien zigortu duen lurraldea eta hori ez dugu ahaztu, Ez, ez aztu, e, memoria hori gorde barra gaukagu, biktimei ba, merezi duten tratua eta errekonozimentu eskaini behar zaie, baina e, etorkizunari begira ere enfoke bat eduki barra gaukagu, aurrera begiratu barra gaukagu. Eta aurrera begiratze horretan, bi oinarri esango nuke dauzkagula e, mantendu barra eta errespetatu barra. Lehenik eta ben guk nahi dugu eta sortu nahi dugu hemendik aurrera balio demokratikoetan oinarritutako kultura bat eta herri bat. Hori e, biztan da eta hor oinarrian giza eskubideen errespetua egon behar da. Beraz, bi eduki hoiekin enfokatzen du ekimen hau. Guk uste dugu etorkizunari begira ezinbestekoa izango dela lantzea, ba lena esaten nuen bezala balio demokratikoak eta giza eskubideen errespetua eta horregatik balia bide demu, e, zea pedagogikoen e, zentru hau e, martxan jartzen dugu haieten eskura hain zuzen ere. Horretarako tresna moduan. E, uste dugu, oinarriko lan hori ez, eziketa lan hori egitea ezinbestekoa dela, era, etorkizun bat eraikitzeko guztion artean nioen bezala balio demokratikoan oinarrituta. Nik eh, tokatzen zai ere, ipatzea, eh, orain arte bentzet, eh, lehenengo fase honetan, mm, erakunde bakoitzak ze kopuru ekonomiko jarriko dituen bai gainean, jakintza zue bi urtean eh, jaurralitza jarriko dituela, eunda eh, amabi mila eta bosteun euro, bi urtean dio bezala, Ja, e, udalak jarriko ditu laroeta 6.000 eta lareun euro, bi urtean berriro, eta foru aldundiak 1.600.000 eta, eta bosteun euro. Hoi edira, ba, lehenengo fase honetan erakunde bakoitza jarriko ditu kopuru ekonomikoak. Eta gero esan, e, zentru honek eguiko dituela bai e, plan bat eta bai egitasmo bat, e, etorkizunari begira bere lana aurrera ateratzeko, eta iru esparrutan mugatuko du bere ekintza alde batetik, eskuntza pedagogia, beste datik baita ere, gizarte pedagogia eta hirugarrena gizartearen parte hartzea. Eta, eh, e, aldortatibentzat hiru ardatz nagusi izango ditu esparruietan lanean jardungo dutenak: alde batetik materialak, edukiak biltzea, beste datik material eta sortzea eta, eh, bistan da baita ere, edatzea. Baliabide pedagogiko hoietan, beraz, alde bildu, beste batetik sortu eta beste hedatu edatu baita ere bera bieke. Nik esango nuke baita ere, e, gure iarduraren zentru honen, iarduraren, e, bueno, ba, muin importantenetako izango doala baita ere, ba, ekitaldiak sortzea urtero, eta kompromiso hartzen du bi ekitalde nagusi sortzeko e, urtero, alde batetik izango letzateke, ba, nazioarteko mintegi bat, hori izango letzateke, batipat, mundu mailan dauden esperientziak gure ganatzeko, eta hori, ba e, urtero e, udazken partean eingo litzateke eta gero eingo litzateke baita ere tokian tokiko azoka bat bertako bat eta hor ja e, landuko lirateke bertako edukiak eta beraz hortik e, gure edukiak sortu eta baita ere sustatzeko estrategia edukiko luke azoka horrek eta lehenengo edizioa izango da 2019ko udaberrian A partir de ahí es simplemente subrayar el hecho de que evidentemente estos dos eventos subrayan también la vocación internacional del centro. Pero desde luego para nosotros lo verdaderamente importante es profundizar en los valores democráticos, simplemente porque consideramos que la experiencia traumática pasada, especialmente eh, eh, que ha castigado especialmente al territorio de Gipuzkoa y a su capital, pues requieren una digestión en nuestro país sobre todo desde la perspectiva de la profundización en los valores democráticos y desde la perspectiva del de respeto a los derechos humanos. En la medida en que eh, los colectivos, todos los colectivos de este país plural que tenemos y también evidentemente las generaciones futuras compartimos, eh, en la medida en que compartamos esos valores, en la medida en que compartamos un suelo común, Lograremos que no se vuelvan a repetir hechos como los que hemos sufrido estos últimos años. Ese es principalmente el eje fundamental de nuestro compromiso y de nuestra colaboración. Esto tiene que servir para que no se vuelva a repetir todo lo que hemos sufrido. Y efectivamente, eso se tiene que conseguir mediante una traslación de una cultura democrática y una profundización en unos valores. Valido democrático etan eta baita ere konbikzioetan. Eta konbikzio hilanduko ditugu zentrunen bitartez.